Bizigeran iria berria bezala esnatzen dago izero. Aire garbia dugu eta espadoiak zuhaitzez beterik daude. Jasoa, ederra, berritua. Hiri ez handia, ez txikia izanik, hiriburua handi baten bizitasuna du. Bizigeran irian indarkeria kanporatzea lortu dugu. Eta bizikidetza berreskuratu dugu, ideologia ororen gainetik. Hiri handia jaso dugu geure arrazoengandik. Orain, jaso dugun ondare hori zeintzea dagokigu guri. Eta donostiarren urrengo bedaunaldiari edaraztea. Konpromiso hori esaldi bakar batean laburbilduko dut. Donostia Europako hiri onena bihurtzea, bizitzeko, bizikidetzarako, lan egiteko eta gozatzeko. Horregaitik, ona hemen nere galdera. Eta zu, zein Donostian bizi nahi duzu? Entzuteko prest nauzu.